Naiz eta gero dokumentuetan emetzigarren mendian, ala India azaltzen da, dutela dugutzen. Alandia mendikateak muga egite zuen, eta hortxe berroi bat herriskak euskararen presentzia dute Burgosen, jakiteko zuek mungarentzan, berora aldean, Pradolengo aldean, Alandia mendikatearen azpian, dago horren euskararen edabera. Harrigarria da, Pradolengo egiten, 40% euskal toponimoa dira. Hola, dudatzen ez direnak. Eta gero, horrekaz jarko natzaizue pixka bat, gero eta klo, Errioxa, Lorreñoateko Errioxa, da jakina banez arotik hasita uri delakoarekin, zuen euskalkian uri noske hiriaren baliokidaz da, poblada adirazteko, Zahaguri, Oiauri, Otxanduri, Zufiri, Zuguri, bakatu esanez, amai bat badituzute hor toponimo nagusi, nolabait herrieri lotuak. Non eta horren saltzen dan garbiro, euskaren edapena, berantza joan zela, baina interesantea da, zein euskaldun motak edatu zuen euskara berantz. Izango nintzake gauza harrigarria kontrako someak edatuta. Araba, dugu territorio lurralderi erdaldun duena dakizute bezala, nagusiki, niko hartzen naiz horre guesta bat egin zela, hola zerioenetakoa, 1970an, non eta euskaldun zaharrak gelditzen ziren. Euskaldun zaharrak Aramaion eta Lugutioan. 1800 euskaldun bakar. Gasteizkoa kontatu barik, zerren eta Gasteizko ez daun gehientxuena, gipultzak ziren Mondrago aldetikan ara industria egitea etorriak. Bueno, komeni zaigu esatea, persitzikoan ez derortzeko, gaur egun euskaldunak problema da beste bat, edon Bilbon eta Donostian erabilpenarena, baina zigaitezen jakitetik euskera. Gure gaztetxuak egin duten edapena euskarara ikaskuntzaren munduaz, azkeneko datuak ebaten dizkizuet, inguru 70.000 dira euskaldun araba, lehenengo aldizen beste. Mila zazpiletika, hortxe buruan lortu dugu hori batia. Gero gure oso erabilpenarena eta jarretzen. Baina hori adierazteko eta zenbat jendek euskararen guztia ondo onartzen ez dutenak, eta zergatik ere guri inposatu behar dituzute. Araban ez da inoiz ustea zentzien. Hortarako joan behar gara noski topoan. Egia da, nik ustez, Araba osoan ez dago konstatatuta euskara hitzein oteren. Izan zitikan oso urrun nire joan da, beroiak zauden momentura, Jesukristo aurretik eta horren ezagupen aukiko duzute, Euskal Herri tribala, bereizten zala gero etorriko lantzeitu pixka bat, eskete gora oso gutxi daukat, esateko, jakinen gainean egun ozterote. Eta gero interesante da, Euskal Txiak dialektoa gainera dira muga haietaz, hau da, Gipuzkoan adibidez hiru errealidade dialektal ditugu. Goi Nafarrera hitz egiten dutena hiru euskaldunak direnak, irunen 15 euskaldun daude, baina 55.000 loan diren, makarren ez zuten. Badira 15.000 asko da. Errenderien beste gauza beratzen da. Bueno, errenderi, hori hartzun, Lezon, 5 bakarritxo dira, eta ondarren. Noski, Gipuzkoan hitz egiten dute dialektua Goi Nafarrera. Noski hurbila da, gurekiko ez dugu problemarik, handago, bera partek egin zuen. Pasaiako mogarte. Pasaiako bokaletik, hasita, bai arterak ez dut bezala, hor, sostek, ematen da, guk hitz egiten duen Gipuzkera, bere 5 variante kostaldekoa, azpetiadekoa, eta horren ez du arazorik izaten dute. Hori da territorio barduliarrena. Ez du ematen antza oso euskalduna danik, zelta edo zeltoide ote dian izaneik izaten dute. Ez hor daude bi opinio, kontu dira gero dituenak. Eta gero agazute muga zuen euskalkiena, ez da bizketara baldimazea tebitzet, bai-baiak egiten du bere ibilbide guztian, goitik hasita, azkeneko arte mendaro Gipuzkera funtsean egiten du, eta debat bera, diabesterri guztiak, dire gainea, Arrasate eta Ibardoiek, Bizkaira, Gipuzkoako territorian egiten du.
Bueno, muga da, karistiarrena. Barduriarra, karistiarrek ere zentzua ematen du, ez dara oso idiortakoa. Eta nor arte, gutxiko bera, Flavio Briga, Bilbo Zanoduan, Bilbo Noski Euskal Toponimoa dugu, hau, horrek bokala direzten du noroitean, hau, bokalea batena, ibai batena. Horre arte dakazute eta hortik ezkerrerantz ziren autorigoiak, batzuen iritsi, lehenengo menderako jardeltun duta zauden, jardeltun duta zaudun, territorio de habla no vasca, no castellano, porque no existe el castellano, pero autorigoiak esaten dizien. Eta horiek izten ziren biutibera bereno, eta hor da, enkartazioetan, zenbat eta Santanderren lutz oso makatzen da, eta hautzen da, eta toponik ikipia dago, guti dago. Eta horien islada, nola baitean, nola esaten da, esango duke Arabako lurraldean, Treviño aldean abaten zeizue muga. Treviño dator latiniko 3 fines, 3 finiu. Gaztelania zarrean Treviño eman dizue. Hau da, guk daukagun kontzeptu edo euskaraz toponimian askotakoa, hiru mugarriak, 3 fines, mugarria zauden tokia, edo hiru mugarrietak izan nahiko luke Treviño izan. Non eta eskuinetik geisten dira, ekialde euskaldunizatuak, tribuiek, baldin eta ez badeko hartzen bere betiko euskaltasuna tribuiena. Klara, ez ditut sartzen baskoiak, hori duterik ez dago, horiek izan dirora muina eta erdigunea Euskal Herriarena, baskoiak. Basko, Oska iparraldean, nomen populariare bat zegoen herri bat, Osk, zana, gero Ueska emakuna, baina Ueska oso nan guztietan, da ez dute Euskal Toponimia, egiteko da asma baduka, baina oso jarriki, nera, bastante da jarriki, balda arana azte, balda aranda, itzuperak bai arana. Eta gero, euskerak ere, hemen aipatu dezute, Maskarain jaunak egitzein horretaz, iparraldean daukagun itzali izan akitanikoa, euskararen familiko zala, hori dudatzerik ez da. Hori izala. Eta hortik datozten aurreko egin dituzken teoritaz, nien esatzen, ni urbila hortik horrenatzen zuen, ziatea, azterketa egingo dut, eta esan nahi dizuet ez eskandalizatu, zerren eta euskera, noski, ez da Indio Europearra, zaharragoa da, duderik ez duki, baina bere iztegia, barkatu, euneko 70% ongi pasata, latinoa da, baina mirari bat egin du euskerak, bere konstante fonetikoa jartzen lortu duelako. Ez dizik eratu da, esatea adidez esateko espekulun, azento espe dauka atzetonik errotzen bada, esperun baditzen zaizue, guk espirua erraten du, esaten. Iparraldeko euskaldunak de mirakulun, lehenengo esan nahi de mirakulun ez el aparato para ver, miraila, gaskoieraz, eta katalanez, eske katalana gaskoieraz doziten antzeko, oso antzeko, dituzuten, miraila, iparraldeko euskaldun batzuk, miraila esaten dute, el aparato para mirar, mirakulun esaten. Bueno, hor, hiru ordunetan ezaket, baina nola bideratu gana ez toponimia ikustea, hori kontutan publiko euki beharkean. Bueno, gorkosko horretan esan nahi dizuet, kurioso da, benia ritute bat dituritzan, orduako jalanak egin zituen. Juan Bautista Merino delakoak, eta publikatu zuen, esan nahi dizuet adibidez, paradolikoan behar kontatu zituela, hogeita bi euskal toponimo, eta nik idazkin bitartez, laro eta poste bat zizkidan, variantea guztiekin. Biradak ez dut hemen Ojakastroko terrenoa, eta esango dizuet, Ojakastrokoaren ez dizkizuet eman, baina eredua bakarrika hartamendia artikulatza, dauzkazute kasi 30 eta hola da, pilo hori. Orduan esango dizuek, Arabako arazo dala, buelta ematugula, oasigera ematen, ia pimientzien euskaldunak, guarenda berrundila ematen, eta horrein euskera dakit, eretzen dela problema dumonda eta goztu bat. Baina, hasi gaitezten ez,
batean, 70.000 inguru azkeneko estatistika. Hori bintzat jakin bat. Orduan, toponimia horrek isladatzen du nolabait, nun gabitzan. Araba, zenbatete mendialde garago joan, atzo bertan egitzen dira Euskal Guztizen, eman nuen. Euskal Guztizen, euskera alare fresko xamak ikusten da, disturbazio urkirik gabe, kontaketa fonetikorik gabe, eta baina urbilago eman nuen ere kuartangon, bueno, nola han gaztelania sartzen nan gaztilakoa urko eskola horretatik onatz, disturbazio esko dago. Adibidez, bida burua, burua da kabezo guretzako, esateko lepoa edo unioa mendi batera, ez da, zentzun da. Galditzen da, bida burua. Gaztelanien eraginez, latinak izute, delakoak euskera konservatu egin du latineko hitzetan, baina gaztelania zer egin du, ireki egin du gora. Bida buru, bida boro, azaltzen da. Eta gero azentua gaztelaniak ez du aguantatzen hiru silaba daudenean, azentua bida buru, orduan bida boro genditu dazkenean. Hau da, bokala ere erori egin zaio. Bida boro. Orduan, fenomeno horiek oso interesante diek euskera eta arteraren mundera. Muga horietatik urrun gaude, toponimia laudiokoak oso eta amairuan euskaldun ematen du, uberrundiak ere bai, arratzuak, aguren aldeak zesanik ere ez, asparrenak ere bai, horre asparrenaren kasuan demoreztea dagien ukiko da ekialdeko euskera. Hau da, gehien batean Arabako euskera da euskera mendebaleko esan, ez da? Edo nahi bez dute sartaldekoa, porque mendebala dator delemen da bat, ezkerra aldetik jotzen duena. Jarri ezen, sartaldeko, da, ez sartaldeko. Bueno, espezifikazio hori toponimian alare ez dator bat beti, zertik, barri bai nagusi da, gero oholde batek edo olatu bezala berri formula asparrenakoa zana zarra, kontrastaldean ere bai goian, Naparro ondoan daudelako, gero, uholde batek, zigarren bendetikoena normalean berri guztiek barri bihurtu dira, pues el Fresno leizarra zuen leixarra bihurtu da, eta gero gaztelaniaren eraginez, badakizute, zizu horrea, zenbait erakusteko hor, gaztelania oso disturbatzailea da. Bueno, esan nahi dizuete, gaztelania, txistukeria zegoenen, gaztelania berantak, partio, jota eman du arabearen eraginez. Hauek ikusten. Bai. Bueno, orduetak ez dute adibidez, aitz hartzen badigu berba, aitza, zuen euskalkian, noski da, monotongatu egiten du, monotongatu bai, eta gainera guztitura sortzen zaiote, ez da? Bueno, hori araban asko da, ez dute atxe. Entre rocas, adibidez, toponima, ematen du atxarte, baina hor, gaztelaniaren ondoan dagon eraginez, ukituaz, Baldegobian, baina Baldegobian euskal toponimia oso gutxi dauke esan bat dizuet, lehen buruzkoa izan zalako, eta hor balpuestan, da ezkazute, dokumentu batzuk ere bai, azaltzen da, euskararen ondoan, horre bai, euskararen gaztelaniaren jatorri posiblea da. Hola, gaztelania hizkuntza romanikoa dezute, romanikoa, duderik ez dago. Bai, baina hemen esan behar da, linguista serioenak esaten dute. Erromania nagusian eta penintsulan ere bai, jendea pentsatzen du, kastellanoz eta euskeraz ere bai,
Bokalismoa gurea oso sotila da, ezta? Soila bost bokaletakoa, A, E, I, O, U. Eta gaztelanian ere baiz. Bai, baina izu, katalanez dira 7 bokal, gutxienez. Eta frantzesa dakizutenez, dira beratzi, zerriken, hiru klase dauzkagu, irikia, normala eta itxia dauzkagu. Oso komplikatzen da. Orduan Euskaldunak gugate ginean Parisen eskate egin duen, eta espainola berdin da, il público en vas español esaten, está hablando como una vaca española, todo igual, todo parece igual. Bueno, hori izan aizu de gaztelania darako fonetikuki bakarrik, ez da eskandalizatu, fonetikuki euskararen alaba, gaztelan, fonetikuki hizkuntza bezala noski ez latinoa da. Baina euskerak eman dizkio zenbat nabardura serioak bokalismoaren adibidez beste artean, edo adibidez zenbat grafema F danean euskerak alde egiten du zen lekutara, hau gogorregia bi espainkaria labial, egite zaio eta badakizuten dela eman dezake B, eman dezake P, eman dezake H batzutan, edo eman dezake 0, edo zein lekutan, fagun, bagoa da zarren euskeraz, bagoa. Eta gero, esaten da, restablezimentu kultista, berrezarpen kultistagatik ere bai, gauna parran ematen da, fagoa. Fagoiaga, gurean da pagoa, zuenean arkaikoena, eta aragonen azaltzen da, bodea betak hasieran, ez da? Adibidez, kruzen, gurutzen, hoi lege sakratua dira. Baina, hoien bitartez, gurutze euskalduna bakarrik esaten du, ez guk ez dugu esaten, kruza, la cruz. Da esan, bai, jatorria da kontu bat, eta bestia da, zen nola euskerak lortu duen bataiatzea bere hizkuntza, naiz eta hor ikaragarriko digestinoa egin dauan, proportzio mundi batean, bai, ezkera ez eskandalizatu. Guk, adibidez, maia gainean, taula gainean dauzkagun, edo maia gainean dauzkagun, hartzen badituzute instrumentuak edo dauzkagunak, el plato. Da gutxara erderaz, ez eman dizut aprobos. O adibidez, el cuchillo. Iz guztioiek, nola gure herria da, eta honek ez dago ez ikusi berrik, agian zuetakoek gero konektatzen badutute hor Europako nagusia, mendebaldean mintzen, Euskal Herritik gorantz joan zara Europa guztia, horren kontra ez daukat esan beharrikan. Ni ari naiz ja euskera historikoan, gerostikoagoan, sorturikoan, eta nola bait hori gure toponimian azaltzen denekoan, adibidez, toponimian. Como decir laia en vasco, pues decir, bueno, mira, de latín, fagus, claro, fagus eman du gaia, eta gaskoinez eman du fayet, Donostian dakaztute gaskoinismo bat, frantzitik etorria aiete, fayet, en lugar de Aiex, claro, aieteko izan nahi du, Monpas, por supuesto, no es vasco, sino Paso de Monte, Urgull, izan nahi du gauza bat zentzu esozentrikoan hartuta, metaforiko esan duke, altura esan dugu, Urgull eta bar. Proportzio hori dekazute kostaldean ez da asko ere, eguneko zazpitia, Kasenabe, Etxeberri. Irundik hasita hor buketzen da Donostiatean, baina Donostian tolako dut. Bueno, orduan hemen da F baldin badaba, esan dizuet, fagus, fago eman dezake, eta hemen eman dezake fago, eta hemen ematen du, nire euskalkin normalean egitzen gara, euskera bat ez egizek egin da. Uste eta ezkenean egutzak agintzen dure guztietan, pagoa uste gelditu dara, baina nire dut da, euskera batuan esaten dizu. Bale, bueno, orduan territoria oso euskalduna da. Pero, gertatu zaigu, ezta? Territorio hori zenbat eta bera jetxi, hor daukagu alako horma tabik handi bat egiten duena, deitzen dara Kantauriko mendikatea, Los Montes de Cantabria. Eta nik esango nuke mesedegarri izan dela, zeratik Montes de Cantabriatik gorantza dauden guztiak, eta Treviño sartzen zezu hor barruan, Treviñoko kontria, politikoki burgozkoa dalako, amaiero horremen ditik, ez du esan nahi, Euskal Territorio da. Gaur dakazute, han toponimia, Garbiro, 150 ingurua, Treviño. Denetan ez da, 45 erriska dira, erriska zeren eta denin artean duzu denia eta zeiru bizilagun,
esan behar dizuet, gutxienez 32 herritan euskal toponimia da majoritaria da. Eta beste aldea, lautada azten danean, lautada, zuek lau esaten dezute, por supuesto, de latin planun, zelaitxua euskeratik, planun, horrek eman du euskeraz eman behar duena, PL dagoenean, soilu egiten da, eta laun zelaitxua, ez da, janoa. PL dagoenean euskera, plantare, landare, eta planun, laun ematen dizue. Latinismoa darako, kasu horretan, guk zelaitxu esaten duguna. Bueno, han ere herri horiek ez dute euskal toponimorik, orduan, esan izu, divergentea dela Arabako zea toponimia. Nun ematen da ez dana euskal toponimia? Herribera goikoa eta bekoan Salinas, Deneña, Gatzaga euskeraz, hortan euskal toponimo oso gutxi dago. Baldego bian boste herrizka bat dute, baina beste 17 ez dute euskal toponimorik, eske Burgosko ere izan zan. Eta Balpuesta hor dakazute. Eta hor azaldu dira, horri napar batek horrete jardun due, eta dokumentuak non eta euskararen izpide batzuek ere bai. Hau da, baina sekulu antzekoen, hau da. Beko Samilianderako goia, ezta? Kukuiagako Don Emiliagan dagoen lehenengo glosoiek euskeraz, gaztelanienen onduan, fraidearek nunbait naparra izan zitiken esaten dutenez, behitzet euskalduna. Bazpare latinez egiten ari da, eta jartzen du ondoan euskerazkoa, eta erderazko lehenengo glosa horiek, gaztelania, apurka-apurka latina desegiten doan arabera, baina, azten da desegite oso azkar, suposatzen dut, gara garratxaldean, gure Martin Elespuruk, etorriko da, eta nizan dut, bai, behatzi gara mendea, baina, latina azten da oso azkar, tunikas esatez, tonikas, eta dominus orden nominatiboan, akusatiboa dana, dominos, hau da, bokala irikitzen, oso goiz azten da, orduan horra azaltu zaizkigun ostraka horiek, hirugarren mendeko, laugarren mendekoan, fonetiko gehiazu, arazorik ez dago lartzeko. Agertatik esaten dizu, ez dago arazorik. Nik hasieran kontrako nintzen, baina goan ikusten dut, uzeltzen dut. Eta aholkatzen dizuet, gure beste iglesia zen ikasi irunun mordo, irakurtzeko zori, ni bi aldiz irakurri dut, eta tibore asko daki... Bueno, nik esaten ari atzaizu, zaruka, baina jakitzen zute. Hori zonik zuen. Bueno, zenbat eta mendirago proportzio euskeraren Araban izugarri aberatsa da. Treviño esan dizuet, 3 fines delakoak ematen dura aspaldiko 3 tribuaiek. 3 tribuaiek ez dago aztu zen lehen esatia. Gogoratzeko, baina ez da seguru ere. Aleman batzuek esaten dute, hitza hor dakazute. Tribus bascongadas, bascongado y concepto de bascón. Baskon, naparrari lotua. Baskongado, hizkuntza, gaztelanian hizkuntza arkaikoan esan nahi du, que no es baskon, sino ha sido baskonicatus, ha sido baskonizado. Eta gaztelania zarrean ematen du baskongado. Es decir, tribus celtas o celtoides, que ni siquiera eran baskos de tribu. Gero, naparrak oholde batez eskuinerat, ezkerrerat, mendebaldera, etorri zirenean, haiek egin zituztela. Beste teoria batzuk esaten du, lehenagotik horiek euskaldunak zirela, jakiteko esaten dizute. Hor bi opinio dazkazute, binek uste bilak dirola serioak, honek esatezun gainean nahiko berandu euskaldundua. Ez dakit, eskuzta lehenengo menderako bintzet, euskal territoria zan, zerana, karistiarrena, zuen euskalkin egiten dezutena funtsian da. Hau da, Deba ibaiatik enarantz Bizkaia hitz egiten da Gipuzkoan ere bai, mugak hor zituzten, baina, la palabra bascongado, ¿qué puede significar? Gero galdetu dezakezute, zetik hor dago, nik ere hor aidean usten dut, baina, kuestio da, hauek euskaldunduak izan direla, naparrari esatea, zuek muina eta euskalera zuz, askori, jakintzen zu. Bueno, geografia euskarena ikararri aberatsa da eta bar. Nik vokalismoa eta konsonantismoa ez luzatzearen aztertuko dizkizuet. Zuen euskalkien nola funtsian Arabako euskalkia izan zen mendebalekoa. Zuek egiten dezute adibidez Sudukariaren aurrean, eta bestetan ere bai,
egiten dezute espainkatu, labierizatu, guk esaten duguna intxau, untxau, asparrenan eta leku guztitan, untxaurreta. Saltzen da, posten artian. Berri edo barri, berri ere azaltzen zaigu asparren aldean, Nafarrotik sartutik euskeran, baina gero horren guldean, zortzitikonean, barrik agindu duan bere. Bular kasuan eta buler, asparrenan buler, Nafarrotik sartutakoa da. Ibar, bega, iber, ere bai, bokale itxi egindala kasua izango genduke hori, guardak esaten. Gero uaren, noa esaten du, irekiera. Hori da, nabardura bat, berankortasuna adierazten duela. Dikuzute, hemen, Bitorio ondoxean, eta bai, lugorri badago, baina logorri ere badago. Bokala, hori izteko aitzakia edo ematen diokalako. Lehen buruak boroa eman digun bezala, eta azkenean bidabro, hori izugarrizko nola baitekoa da, kuartango aldean, hemen dakazute askotan logorria, esan dugu, buru boroa, landeburu landaboro, luego landabaro. Hor dira ondoan ja gaztelania. Bere baitatik sorturiko gaztelania horri gainez, segureski, euskeraren bost vokalismo hori sotila euskera bakarrik dugulako. Beste hizkuntza romanikoak, Espainiak, gallegoak eta portugesak zurrukatu da ditu. Zuek badakizute Bizkairak bazuela, masegirte, arrazoan. Eta iparraldean oraindik jarraitzen du, gaskoinaren eraginez, noski zean batez ere zubereraz. Zudurkatuan azalizatuko. Gero beste fenomenoa da, gaztelaniak ikutu dena eta azaltzen dara ben. Adibidez, osin. Nire euskarkian osina zan duzuen asuna, belar hori. Osin buru, denetan dira gazute, euskera jatorrezkoa da, putzua esateko da, osin. Baina zonalde batzutan da, ojin, el ojin. En lugar de pozos, Nafarroan ondo, euskera freskoa dago, lako Iruña ondoan dago, osinaga bat, ezaguna dugu, antxe bertan, Iruña ondoan. Baina hemen, dakazute, aiara aldean, ojiniga. Oseke, elosin, aldado ojin, eta gero, ojiniga. Eta atxarekin berdin, nork esan dugu, hau, ez da, hori izan dugu. Nik uste duen etzala euskalduna edo olako bat. Adibidez, ajarte. Ajarte bai, ez. Edo aja ere, abizena, ez dute. Da, zuen monotongazioa aitza monotongatuta eta guztita gero, palatalizatuta atxa eman duena, gaztelaniaren eraginez esek nola eman duen. Jota, disturbazioa da, gaztelaniak euskeran historikoki gero hau eginiko, eta ajalak ez dute. Es decir, eskolet papelido basko, por supuesto, ajarte, entre rocas, izango litzateke. Eta holako fenomenoak zuen territorian ez da inbeste, baina zuen territorian badakazute lejarreta, que sería lugar de Fresnedo. Lejarreta. Atzizki badakazute hor, ez da eskandalizatu. Atzizki hori nire ustetan, toponimikoa dalako, da, latina dakizutenek, etun, eta ematen du pluralean. Euskeraz, lugar de muchos fresnos, lizar, eta. Baina euskera mantentzen du plano zaharra, arkaikoa, latinetik hartuta, eta de fraxinus fraxineta, que es lugar de fresnos, en castellano, que ha dado? Eda, arboleda, eda. Eta euskera mantentzen du, hori importante da, euskerak bodegapetak latinik harturi bezala, arkaismoz, mantentzen ditu. Gaztelaniak egiten du, horietan, bodega. B eta D eta G ozendute ematen ditu. Hori errazko normala da, jakiteko hau. Katenan, euskeraz katea. Claro, zuen dirutuan ere bai, interpretatzen degulako artikulua dela kate bat esaten dugu. Euskera bat duen, esan dirutez, badire euskalduna katea bat esaten dutela. Arrazoia da, latineztik datorrelako. Katenan, eta, claro, euskera normalean sudurkari bokala hartu gero egiten zaio, ez da? Lazkano, eta zuen antroporikia lamindao, enerorita. Baina hau berea da, ez da euskera artikulua, horregatik katea, esan marko bat.
Bueno, bestiak dituzute hola, bueno, gero lehenengo bukalak erortzia, bueno, harinatzi zu ez Bizkaian, eta gero Burgosen, pues ahí de todo. Iturrigorri, bada Turrigorri, ez hori bakarrik, okarrago handikan, Torrogorri, ere bai. Ez da torre badagon tokia, Torrogorri da, Iturri badagon, Torrogorri. Hordak ez dute gaur egutziko izan denbora ikurik ez dut izango. Pradu lehungo, Burgosen daude, eta hidronimoiek ikustera joan izango basagitar batekin. Si, ya nos parecían que eran nombres raros estos. Ya nos parecían. Pradu lehungo, Burgos. Badaude bi hidronimo politiak, dituzutenak, la Turroza y la Turbero. Es decir, lehenengo bokala gaztelanian gabiltzaia, euskeraia galduta erdiaro galduta era. Ja, ara egon ziren euskaldunak, arabak eta arrak segurezki. Hango zuen dialektokoa da azaltzen dalako beti, azaltzen da barri, ez berri, atxa azaltzen da. Bagadui, zuen atzizkia da dui, gurea da di, eta iparraldean normalian da doi, ugaltasunezko hori, normalian ezatzen da. Bueno, handak azute, esan ondu, disturbazio hori ere badagoela. Txagorritxu, olodrez. Claro, ulertzen ez duen entzei, lehenan bizua bokal bat, erori egiten dira nego bokalak, orduan Iturri, Torrigorri, Txagorritxu, oso ezaguna, Txaguen, Torgoien, Turgoien, Iturgoien, gero Turgoien, eta gaztelanienen irakinez, esan dugu bokala, euskara mantentzen du latinismoetan gaztelaniak ez, jokun, por ejemplo, jokua, gaztelaniaz, juego. Ikusten dezute beranta da. Baina euskarak, alare ondo esaten du. Latinez etortzen bada jokus delakotikan, ere, hemen euskara mantentzen du. Beste kasu esango dizututako. Ñabardura fanatikoek importantea dira. Ñabardura horiek esaten dute inorako lotzerik gabe, lehenko ezagutu badu, itxoi ebe. Denak ez. Nik kalkulo bat ezaten dizuet, gure euskera gaur hitz egiten dut, eta asko da, 30 bat gure erroko izango da. Beno, nahi bokabularioa, zehatzen euskeraren gramatika, morfologia, hile bat ez dut. Eta baita ere, konstituzioa. Guk esaten dugun hormako irudia, erderaz esango duke, pared de figura la. Era bat antzeko zaurrekoa da, hori esaten nahi, gerago esateko, hori esan nahi dizuet. Beste kontua da, eta gaina azidentala da. Zeak esatien, nola esaten da, hitzak esatien. Lehenengo goratu dizuet nola esaten da, eta aztu zeiten esaten. Platela, pues plato, euskeraz ez da platoa, noski, platera. Gero, aspila baragoa, pero es el plato de los animales de aitz, bila, redondo, txerriak jate zutenan gure herrian nintzen, aspila ere bitzen. Abrevadero oitako bazan, hori eusketik dator. Platela, de platela. N doble dagoenean, euskeraz R ematen du. Baina euskera bakarra euskaldunak esaten du platera, eta euskeraz esaten du. Oain platoa esaten azten baldin mazera, oain enteratu zelako hori latinismoa ez du balio. Oie, barkatu, bataiatu zen ditu euskerak honea ekartzerakoan. Corpus, corputz. Librun, no aguante euskera la perre, eta orduan, behar ez aldeak gorregie da, librun, eta egiten du anapizia, hemen bat sartzen dio, gozatzeko. Baina, claro, liburu, ezin daukatu liburun entidatorrik, ezin daukatu. Bueno, horrek esaten dizuten, ez dira gauza astratua bakarrik, baina barkatu. 70 inguru izan diteke, latinik baina zarretik hartutakoak asko. Gaztelaniak ez ditu zarretik hartzen, gero sortua dalako. Bueno, hori da. Esan bai, orduan 30 inguru euskera eretikan, eta asko da, inglesak esaten dute uneko 9 bakarrik duela beria. Eta beste guztien disturbatuta fonetikuki eta bat, handik eta emendik hartu duela. Zuetako norbetik hartuko ditzake, tresa esaten dute, ba decir, y luego escriben tesaure, claro, viene de latín tesaurus, vaya grazia. Gero fonetikak aldatu egiten ditu. Orduan, nik ezartzen dietan nola baiteko proporzioa hitzetan, zerteken gramatika garbiro esan dizuet, dala
ez latinoa, ez da ere indo-europea, dakizuten ez dela aurreagokoa, hori da oso interesantea. Hemen, uarte bakuk eukitzea. Eta gero, teoria badaude, oain, irakurtzen ari naiz, Banamen, el alemanese, eta bueno, gauza interesantea baditu. Noreta jartzen duen, hildoa, hemendik hasi zala, edatzen, orgorantza, berantza, eskuinera, ezkerrera, nagusietako aguandara 10.000 urteko. No, dozen nola izango dezira. Bueno, vokalismoan dadiz, hori izango dizueke. Bueno, geok doi esan dizue bagadoi, zuen kasuan bagadoi da, eta araban, parkatu, Burgosen hori esan zizien. Zer bat dut? Bukatzean, barkatu, konsonantismo ez dizuen desan, baina kontuz, Amabi tomo dira nahi eman dizkidatenak, amabi tomotan euskal toponimezko jatorria, erderazkoak ez ditu sartu, Baina proportzioa jakiteko, gutxi gora bera araba euskalduna da, zeren eta euskal erdal toponimak 7.000 izan ditezke, eta euskalduna 36.000 inguru. Asko distribuatuta daude, hori bai bidaburua, esako gertien bidabur. Nik erreka batan gaztez ondoan dezatik, ¿cómo puede decir esto? Ricalio, ¿de dónde vendrá Ricalio? Viene de la palabra erreka, leo. Baina, eudak ez dute gara esatean, Ricalio esatean dute. Bueno, hau liorra, Nafarrokoan liorra, lehorra, Rio Seco esateko da. Pues, orain dago idatzita Ricalio. Bai. Eta inok ez daiki, hau datorren, dator erreka. Bueno, la palabra reka, viene por supuesto de latín, recare, que da en castellano regata, euskerak. Erre hasten da, euskalduna ele bakarra zanean, monolingoa zanean, ez zula jasaten errekin hastegoz bat, orduan gozatzeko, edo sartzen zuen bat, iparraldekoak A bat, repudiare, arrabuja en catalan, euskeraz arbuiatu, gaskoietik sartutakoak, hori jakien zazute gaskoietik, gara hori sartu dara iparraldeko euskaren. Gero, kontrako legez ere euskera bat sartu zezkigu. Arremuia, esan nahi du, bodak ez dute rechazar, euskaraz baztertu, ukatu, hori biek euskalduna, noski, indiego asko benituz. Bueno, orduan esan dira zuzetzeko, pasatuko natzen zuen, Burgosez zarrutezan. Ordak ez dute, Burgosko hortan, oain ez dut dizkizutena hoja gastrokoa, duzute mapan daudera. Hoja gastron daude, pila bat euskaldun, herri esateko, hoja gastroan. Alarzia, alarzuia, arangurna, aritza, arigutia, zuek esaten dezutera menor, txikia, gutxia, gutia. Hoi edena dira, aiadara, artiko zila, ziloa, zuloa, euskalduna dira, duderik ez dago, hoi edena. Ben adibidez dakazute birigutia, kamino menor, barrunbarro, barru izan diker errebikatu da, belazarra, bulanbarrena, barrena azpikaldekoa, noski, beigutia, euskalduna dira. Zagastia, bueno, hau nola badakigun, herri esan eta susmatzen dugu bai, aroaldean uli guztiek gotozkezute, antroponini nagusia, ezta? Otxanduri, Ollauri, Gipuzuri, que fue poblado por los guipuzcoanos, Gipuzuri. Gero zuen euskalkian dakizut bezala uri horrek guztita, jalatan izaten da, uli eman dizu, ezta? Uli barrena, Bizkaian ere bai, zerbait bat izan araba, uli poblado. Gure euskalkietan hiri dana, poblado, ez da undien gaitara ez, ez da herriska bat, esaten. Bueno, orduan hemen jarri dizuet bat, herri bat oso beretzia dana, zeakoa, hoja gastrokoa, hoja gastro. Nere susmoa daukat, hoja hori ez daute datorren de hotza, eta nola zetak eta esek gaztelaniak jota eman duen, aitzarte, ajarte eman duen ez dela, hotzatik ere zen horrikoan. Duda daukat eta nere susmoa. Ez dut ikusi temo hori inoiz, hoja delakoa. El río de hoja oso importantea da, ematen duena. Oso importantea da. Hemen orduan daukezute gehienak, hemen daude mapakoak, disturbatuta askotan ustotuta ere bai. Eta gero hartu zazute mapa Fresnerakoa. Fresnerakoa, ja, Burgoskoak eman dizkizu, Burgoskoak. 33.
horria. Ez da egituzuek lehenengo horria zerrela zuten, bai hori txela. Artu adibidez Fresneda. Hori bai, esan behar dizuen toponimia burgoskoa gezurra ematen du. Erderaz zitatuta daude. Baina Fresnedako toponimoak proporzioa 30%an euskalduna dira. Pradolongokoak euskalduna dira. Fresneda eta Burgosen garritza, Bueno, gutxi gora bera toponimioa azaltzen da, Alandia, Sierra de Demanda, Belorado, Bilbieska arteko gune horretan. Eta bukatzen du euskal toponimioa badakizuten nun, hiriburu Burgosko hiributik 14 kilometrora. Besterik ez, Ese de Atapurca, a mí me suena que viene del vasco de Atea. Y a ver si resulta así de puerta, ez dut ez dara esan nahi, bigarrena. Askotan gertatzen da bezala, Valle de Ara, pues ez Valle, en basko ez Ara. Eta toponimia, hor, ere, euskalduna dakazute, eta bizute ez da, haren behibeatek gutxi ez. Bueno, Fresnedan dakazute Bagadia, Kesaial, Isola, Collado, Alkorta, bueno, euskera erdila, beste latinoa, arretikan, eman du euskar fonetikan, eta kohorten, corta, cortijo, en andaluz, que significa cuadra, zuen esan nahian bezala ere bai. Tegio kohorte ere bai, corte del rey. Bastola, Bakeria, Galzera, Larrea, dudarik ez da euskalduna dira, Remendia, Mendilla, Santarena, Ubarra, Ubias, Zanzarrias, Zurumea, Zurutea, eta bar. Hori Fresneda egon itzan, ondola moztute edo, gero publikatu nituen hor euskaltzen niko batean, erberaz publikatuta daude, hauek, euskera la toponimia de Burgos, nuevos testimonios. Zergatikan, horri buruz, ia zita dauka, el Vascontze, en la Rioja y en Burgos. Axara-xarean, ordu nik joan itzan, bi uda pasatu dituen Burgosko zeatan ikusten, eta nik atera zitzaizkidan 1008 bat euskal toponimo, seguro direnak, Arabako provintzia, Burgosko provintzia. Hori jakin egin behar dugu. Eurak ere susuma bat zuten, no suenan arraros esto, sí. Oso bera ondorte hartu da ez dena. Egon zen ingenierio bat zuloak egiten alemana zana, eta beharrituta eta galdetzen hasi garen. Ez tegit zizanazun, mina bat zukin emeretzik gaber mende bukaerakoan, eta orduan atentzioa eman zien bat zuek. Estos nombres parecen vascos, no sabéis enterado, ¿qué pasa aquí? No sabéis enterado. Beak esate zuten, sí, suenan arraros. Pradolunuen adibidez. Ibilitzan, Fresnedan ere bai, pasaz daitez a Santa Cruz del Valle, beno lehenko dakazute 74an Pradolungoa. Bakarrik buketzera noa, Arana, Arroyo Untal Arroyo. Bakarria, Biburria, Bizabala, Bizkarraga, Bizkar Loma de Monte, Marmatuia, Duia Atzizkiarekin, Ordokia jartzen du, claro, el que castellano bodega petaka entre vocales tiene que dar, ez Ordokia. Basargune, unea baik zuzerdan, Zampeaz, Zurralea. Santa Cruz del Valle, beste bat, egon izan ere. Errukare, Basardia, Bizkarruka, Bizkar. Regutia, Reguti significa río menor. La mitad es románico y la otra mitad euskera, Gutia, río menor. Arroyo. Orquilanda, Zaburuga, Zagaina, beherago, Zabaruka, Zesta Luzea, euskera. Zerrula, bekua, Zortza, zorrotza izan digen, posibleki, zorro, urti da horrena. Dio jarraitzen duzute, horria horrek, Sordo del Valle da bai, Arandona, Izamotilla, eta bai, bueno, hau demorik ez dut izatuko, serio dala esatea. Bueno, bi ondina daude. Han zeuden beroiak edo, beste tribu bat, erdi euskalduna, Jesu Kristo horretik ura euskaldun da segula, euskara. Beste opinian itxeroenak eta dakartena, da ez, egontzala repoblazio bat, Arabako euskaldunak, jetxi egin ziralarea, lurraiek, nola esaten da, gelditu ziranean, bizirik gabe, eremu, palabra, desde luego, jarbos, viene de latín, no, hostias, eremu. Eta orduan, zekiten euskera klasea, jetxi zutela. Nortzu, arabatarrak, hori interesantea behia, arabatarrak. Bai Herrixa Logreñokola, eta gero Alandia mendiketenen bestaldera jo.
hori da, eta bestean esaten ez, beti da nikan euskera tribu ere bazikien, eta haren testikutzan dugu. Bueno, galderak esan gure handere joak, galderak, pero no degula, pero beste ordu batea eta baskatzen beste. Bueno,